Lan eskaintza berri bat izan nun, eta lan hontan 15 urte egon naizenez, aldaketa hori suertatu zitzaiten, eta tentagarria iruditu zitzaiten, jarri nintzen Kamara Komertzioekin kontaktuan, ze banekin programa berezi bat zeola, Berriz izenekoa, eta han lagundu zidaten hau dena martxan jartzen. Pertsona bat etorri izan honea, pixkat niri laguntzea nondikan hasi eta nondikan jo, baloratzeko negozioa, gero publizitatea ere beraiek egiten zuten, eta beraiek saiatu ziren pertsona bilatzen negozio honekin jarraitzeko. Traspasoa egiteko garaian asko erraztu zidaten lana.